Nik esan nuke gaur egungo gazteak badutela sentsazio bat oso markatua ziurgabetasunarekin, beldurra, etorkizunarekiko mesfiantza bat. Zediel lehenengo aldia generazio oso bat aidana esaten nik alderdi hauskor bat daukat, ez nago ondo. Kanpo baldintzatzaileak oso garrantzitsuak dira, zer esanik ez nerabezaroan, nortasuna sendotzen ari denean. Gaztea bera ulertzeko, bere ingurua ezinbestekoa da begiratzea eta ulertua izatea. Gaur egungo gazteak bakarrik sentitzen dira, bakarrik eta ez ulertuak. Eta bi hoien nahasketak egiten diena da aislamendu batera edo deserrotze batera eraman. Egia da nerabezaroan beti dela karakteristika bat, beti egonda. Zailtasunak guzti horren parte izateko eta puskatzailea gaude, borborrean gaude, baina gaur egun asko kostatzen ari zaie edo beraien, edo gizarte, edo herri, edo familiaren parte sentitza. Zergatik? Gaur egun gizarte oso likidoa daukagu. Ez dago gauza sendo askorik. Ordun, gu nerabezaroan naiz eta gu borborrean egon, beti behar ditugu sustraiak ondo sartuak egotea. Eta oso esanguratsua da ez direla gazteak etengabeko krisi sentsazio batean, badagoela ere belaunaldi iztara duen haustura ekonomiko edo sozial bat, bakiguna gurasoak baino okerrago biziko direla. Orain arte begiratu dugu txanponaren alde batea. Eta osasun mental edo emozionalari buruz hitz egin dugu momentuan, jende guztiak begiratzen zuen norbanakoa. Eta pisu guztia zure gainean zoden, ez? Eta gaur egun hasi gara beste begirada bat ere sartzen, ez? Eta da kontestua, ni eta nere testu ingurua. Eta testu inguruak guk uste egun baino askoz ere pisu handiagoa dauka. Kanpo baldintzatzaileak oso garrantzitsuak dira edozein pertsonarentzako. Azkenean besteen begiradapean sortzen dugu gure irudia. Zer esanik ez nerabezaroan, nortasuna sendotzen ari denean. Beraz, edozein pertsonaren garapenean besteen begirada, besteen komentarioek, bestek bidaltzen dituzten mezuak, naiz eta batzutan ez izan, bere biziko garrantzia daukate eta eragin handia izango dute garapen horren bidean, edo norabidean. Familiak eragiten digu, lagunek eragiten dute eta batez ere nerabezaroan irakasleek, ikaskideek, komunikabideek, ordun guztiok eragiten dugu garapen horretan eta segun nola eragiten dugun, gazte horien osasunean noski eragin ezberdina izango da. Gu konturatu barkea, aurre nerabe bat etxean daukagun momentutikan, nerabe honek begiratuko diola, bizitzari guk berari begiratzen diogun bezala. Gure ahotsa, bere ahotsa bihurtuko da bere garunean. Orduan, segun nola begiratu dioten, nola hitz egin dioten, bere hitz egingo da horrela bere buruari, besteei, eta relazionatuko da horrela munduarekin. Orduan, imaginatu, zenbaterainoko baldintzatzailea dan familia. Guztietatik gehiena. Nik familia aukeratu dut, niretako ezinbesteko zeuze da. Alde batetik nire babesa izan da dalako, baina bestetik nire frustrazio eta presioen foko importante bat izan dalako. Onerako nire etxitxe. Nire konfort zona hori nire babesa zen, nire etxeko nire gela zen. Han alnitzan ireki biluztu nahi nuena egin. Ulertuko zidan. Baina beste batzukin, ezin hon. Amari nola esango diot, amak ez du ulertuko, besti nola esango diot. Eta karo, zure portaerarekin, inkostientekin ikuste eta atentzioa deitu nahi diezula, esan ez, ostia, laguntza behar dut. Ez dakit nola eskatu laguntza. Eta ez ikuste horrek. Pixkate uste baldintza handia da. Nola bizi alduak? Ni neu ere,
heldu bezala nola bizi naiz? Korrika, estres ikaragarriakin, bizigea produktibitateen gizartean, ordun lanean gaude 24 ordu, ez dago gure presentzia, eta ez dagoen gure presentzia da, ez gaude begirada hori, esan dugunez, begirada hori emateko, ordun ez gaituzte aurkitzen. Gehorratzean baita ere daude gurasoen espektatibak, batzutan aitortzen dizute baita ere ikasleak, ikasketak aukeratzeko ere hain libreak ere ez didala. Danetik handao, noski, baino askotan ere horratzetikan badaude gurasoen espektatibak, eta inkluso gurasoak ere perfekzio hori islatu nahi hori, ez? Bere haien seme-alabengan ere. Gurasok seme-alabak gerozetak etxiago dauzkagu, orduan dauzkagun horiek nahi dugu izatea ikaslerik onenak, kirolaririk onenak, eta dena alakoa exigentzia maila gu baino hobe izan daitezen geroz eta nabariagoa da. Lehen etxen batean beti zegon erreferentea zen pertsonaren bat. Egia da ez, hori beste kultura batetik gatoz eta hori aldatzen nahi da eta oso ona da, baina orain ez dago erreferente bat etxen eta ordu asko bakarri daude. Familia oso garrantzitsua da nire bizitzan, ze beti ondian ere ondon, ez diate inoiz eskutikan askatu eta behaiei esateieten bezala, behi gabe nitzakete oen hemen ongo. Ni beti esatet nire amak bizitza salbatu zitela, baino ez, suizidio saiak erokin unen, baizik eta bizitza guztin, ez zit eskutik askatu inoiz, eta gaur egun ez dara ez zit askatzen, nik sentitueten zehola ez da nahin ona, izan da pixkat kulpa. Oso kulpable sentitzen itzan, nire familian, nire gatikan pasaduen guztiagatikan, haino hain bakit ez dala nire kulpa, nik ez nuen aukeratu gaizki egoteaz. Eta gero badago beste faktore bat oso garrantzitsua dana, eta du formakuntzetan adibidez garrantzia asko ematen duguna, eta da burbuila emozionala. Eta burbuila emozionala da gu pasatu gara gizartean alde batetik bestera. Pasatuko, beti gea pendularrak, beti goaz, polo batetik bestera. Baina gu pasatu gea zuhurtasun emozional batetik ez, bizitza gogorra da eta zu atera bizitzara eta egin ahaldezuna, orain pasatu gea, beraien sufrimendu guztia ekiditea. Adibide bezala, zuek sistema immunea hitz egiten dugunen fisikoki, nola indartzen da gure gorputza? Patogenoarekin kontaktu egiten ez, gripe bat hartuz, katarro bat, otitis bat, baina gaur egun, egin dieguna da, sufrimendua bere kendu nahian, sufrimendua eta frakasua ere esango nukeni asko dela, denbora guztian patogenotik utzi ditugu, eta orain egin dituguna da ahuldu. Nike familia aukera ez, azkenin nik bizizeneten prozesu guzti hontan niretzat baita babesa handia izan die. Eta behaiek eskaini izen dimen laguntza guztie hartuko ez banuke, gaur egun benitzeke hemen egongo nahon bezala. Eta orduan askoak ez behaiei eskertzeko. Orduan bai euki izen debe influentzi bai honeako eta bai txarreako. Ze azkenin hasiera baten nola behaiek etzekiben baita egoeri ez zertan jozan o zertan pasatzezana behaiek altzebena itena izien. Eta askotan igual altzeben hortan itezebena, igualetan nahi ondo iteziten zioze. Nik laguntzi bernun, behaieke bai. Azkenean nire prozesu inberdet, eta behaiek nerekin inberdebe, baina behaiek bai berdituela baita, herramienta horiek nahi lagundu alizeteko. Nerame batentzako eskola ze suposatzen duen erantzutakoan, realitateak bilatzitugunak oso diferentiak izan laizke, bai? Orduan, badaude ikasleak dazkau, igual etxian bizitza dituztenak, egoera, familia egoera gatazkatsuak, igual guraso, aholku hori emango joen guraso hori igual bide lagun ez dakaenak, eta igual talde harremanak ere, edo hemendikan kanpo ere lagun arteko sendo bat ez dakaenak, ez? Orduan, ikasle horiek ikuste ditugunak, ez? Gure ikastolan, haientzako nolabait ikastola bihurtzen da arnasgune bat, ez? Eta bestalde baita ere, berta daitezke beste egoera batzuk alderantzizkoa, ez? Igual lagun harreman horiek nolabait positiboak dianak ez dituztenak hemen sendotu, eta bazterketa egoera bat bizitzen nahi dialako, harremanetan ez duelako enpastatu behar dan bezala, eta ikasle horientzako bai bihurtzea askotan arnasgune izan berrian justu kontrakoa, ez? Behaientzako momentu txarrak bizitza ditula. Nik eskola aukeratuet, ze nire nera bezaron denbora gehien pasaten lekua dalako,
baina baita ere momentu okerrenak bertan pasaitutelako, eta uste oso garrantzitsua dela eskolan gertatzen gauzak nola kudeatzi dituzten bertan dauden pertsonak eta gero familiek nola matitu. Eta netako oso garrantzitsua da irakaslek ikusteuenen pertsona bat ez da hola ondo, ez behidatzea beste alde batea. Baizik eta igual behidatzea ber pertsona oizeatik daun bezala. Ez pentsatzea nota txarrak ateatze bari behituzu, dala ez dezulako ikasi nahi. Baizik eta ikuste bari mazu pertsona bat ez da hola ondo, eman bertan garrantzia maiozu eta ez bidatu beste alde batean. Ze askotan ez dizu espazioi ematen entzunda sentitzeko, eta nik uste ikastolan ogin behar dutela. Eskolan eragina inoiz baino handiagoa da. Zergatik bestea behar dute eta beraien berdinen artean erlazioek garrantzia handi hartzen dutelako, ez? Gelakideak dena dia beraientzako, ez? Kuadrilla asko hortik bihurtzen die, ez? Eta pentsatu, orain arte gizartea pixka bat bai zentratu dela, akademikoki zer egiten dugun eta gure lanbidea zein dan. Ordun, gure identitatearen parte izango dan zerbait da. Gizarte honetan niretzako gehiagizko garrantzia eman zaiona. Ordun, hor hasten die autoexigentziak, idealizazioak, edo ordun hezkuntzak ere hor, ez? Beste sistema bat bezala eta beste arkitektura sozial bat bezala begiratu behar dio gaur egun ere zergatik hainbeste gazteek sufritzen duten eskola prozesu hortan. Ze autoestima izaten da askotan gehien ikutzen dena hezkuntza prozesu guztian. Nik lagunak aukeratuet, ze egia da lagunan papera ez dela hain erresa, egoera zaietan, eta niretzat paper importante bat izan da, ze gaizkio naizenen behaien apoioa gehien bat behar izan, eta behaien apoioa bilatuet. Eta pertsona batzuk jakin dute erantzuten, eta beste batzuk ez. Jun ez da jun inor, baina bai urrunduzian esaketain bezala. Eta urruntze hortan gero bai etorri dia barkamena eskatzen. Ze ez jakintasun horrek urruntzea eragin zien. Baina nik guain konstiente naizela badakit etziala urrundu nahi minaiteagatikan. Urrunduzian beldurragatikan eta behaien erantzuna o babesteko modua izan zen de ezke kontagiatuten diazu, orduan bani joa. Beste batzuk ez zuten ezer esan, eta junintzian. Baina eski ez da behin arazoa da, gizarte honetan ez talako hitz egiten hitzin behar dan gaiataz. Ze hau baitare importantea da. Eta behiek itzekien zertzan hau eta itzekien nola reakzionatu. Nera bezaroan lagunak dira nolabait puntu garrantzitsuena, ez? Behintzako inguru osasuntxu bat eukitzea eta harreman osasuntxu batzuk eukitzea garrantzitsua da. Netzako lagunak izan dian ere bizitzar oso garrantzitsuk, bai hasieran ez niturako lagunak aurkitzen, eta guain lazkaten laguna dielako bizitzan dazkaten gauza garrantzitsuenetarikok. Zegia azkatela kuadrilla dauket, eta kuadrilla hortan lagun desiente eusket, baina bidai hontan nire ondone hondia beti, da hoi beti pilat eskertukoet, zegia da bide hau lagunak initea eta familikoak initea de eskertzekoa dela, ze azkenen ni bakarrikan itet bidai hau, baina nire ondon dijoazte, ez nire pasok ematen, ordunetzako hain dia aukeratzezun familia. Ez, erabat, netzako dazkaten lagunak beti esaten dere familia diola. Aukeratzezun familia. Eta bereik esaten dutenean lagunekin gezki pasatzen nahi dela, kuadrilla bilatzen ez dutela, benetan garrantzia handien duen arazoetako bada. Berei gehien estresatzen diena eta gehien sufrierazten diena. Orduan, bere biziko garrantzia behar diogu. Ze guk heldu bezala, gu egituratu dugu eta iruditzen zaigu hori tontokeri badala. Baina nera bezaroan da, bereintzat gehien garrantzia ematen dioten kontzeptua. Niretzat lagunak oso importantiak dira, ze nire ustez segundan noregaz inguratzen zaren, erabateko edo besteko bilakatzen zara, eta eragin handia duka norbere jokabidetan. Batzuk hor zeuden, nahiz eta ni goraino ipini eta danadakoa, beti hor zeuden. Baina, bazion beste talde bat, zena pixka bat, nire rola jarraitzen zutenak. Zirkulo bat, iluna, adikzioz josia, eta haiekin juntatzen zarenean, haiek moduko bihurtzen zara. Orduan besteak uzten dituzu pixka bat atzian. Nik izartia aukera ez, ze iritzezat
gauza esko inposa dizkigun faktore badalako. Ze azkenin bai iritzezat dana inposatze gura era batea o bestea kanonetan sartu berdeula eta zorionez o zoritxarrez danak ez dira igualak eta ezin deukaron hoietan sartu. Orduan bai iritzezatela nahi personalmente binean digin diten zoze izen dela. Orduan ni bai sentidu izen dela betianik igual kanon estetiko hortan naizela sartu eta orduan presio hori sentidu izen dit sartzeko era batea o bestea. Porque azkenin ez animan izanen sartzen, nire inguruatik enitzen onartu izango. Nerabezaroan ematen da serioa den lehenengo ikasketa emakume eta gizon izatearena, ez? Gizarte batek dituen espektatiben arabera. Horrek esan nahi du, 11-12 urte betetzen dituzten gazte hoien artean, hasten direla genero rolak oso modu espezifikoan eragiten haien identitatearen eraikuntzan, ez? Estereotipoak azkenean eredu itxiak dira, estuak, asko markatzen dute zer egin behar dugun. Beraz, askatasun neza esan nahi dute, ezta? Orduan, edozein adinetan eragiten digute, baina egia da nerabezaroan bereziki eragiten dutela, dugulako ez, nortasuna sendotzen ari da. Eta hortan, estereotipoak askoz potentzia handiagoa daukate. Askotan, nerabeek heltzen dituzte estereotipoak ziurtasun falta dagoelako, ez? Askotan aldaketa horiek eramatea ez da erreza izaten edo ulertzea, eta errezagoa da onartua izango den zerbait egitea, zure bide propioa egitea baino, ez? Konektatzea zure desioekin, zure nahiekin, eta beti da talka egiteko aukera bat. Ni baitare gizarte aukeratuet, ze nire ustez ez jakitasun baten bizi gea, eta horrek nigan eragin handia eduki du. Eta gero baitare gizartean dauden begira behitsuak, horrekin esan edetena da, askotan egoera asko gure aurren gertatzeia eta bestelea behatzen dugu. Gizartean ez da hitz egiten. Osa, nik esatet, modu guztiak esaten du, gehiago hitz egiten da, ez da gizer, baina gero talen lagunekin esertzezaren ez da konversazio hori. Ez demuz zaude egitan, zen nahi inporta zain nola zauden egitan. Eta gizarteak ez duzu toki hori ematen. Ez da toki seguru bat nun altzean ireki lasai asko. Azken hamarkadatan batez ere sistema kapitalista deitzen diogun egitura horrek aldaketa bortitzak pasatu edo izan ditu, ez? Alor ekonomikoan, kriston desregulazio makroak bizi izan ditugu, merkatuak bihurtu izan dira lehengo mailako agente politikoak, ez? Eta horrek ekonomia mailan bere aldaketak suposatu egin ditu, ez? Baina ez hori bakarrik, neoliberalismoa ez da bakarrik marko ekonomiko eta politiko bat. Marko kultural bat ere bihurtu egin da, eta horrek izan ditu ere aldaketa importanteak pertsonen arteko erlazio kodeen artean, ez? Individualismoa gaiendu egin da, eta orain arte, edo momentu horren arte, balore kolektiboak ziren, ez dakit, elkarlana, elkartasuna orokorrean, konfiantza, pertsonen arteko balore horiek ere ahultze prozesu bat suposatu. Niretzat gizartia oso importantia izen da, epaia gisa jokatu da belako askotan, eta pertsona sentikorrei ahultasunak eta asko markatzen dizkie, ez? Era batera ero bestera, gizartea gaur egun arma bat moduan ikusten dut. Danari faio atera behar dion talde bat, danaren akatsa bilatzen deu, dana kritikatu behar deu, dana klasifikatu behar deu, eta danak berdina bera. Nik gizarteak min handia eman dit. Eta uste dut gainera ez dela ari evoluzionatzen, baizik eta involuzionatzen. Eta era bat edo bestean nire nerabezaroan nire intseuritateak, nire beldurrak handitu intzitun.
azken urteetan ebidentzia gero eta gehiago daude naturgunekiko daukagun kontaktuak eta aurrek naturguneekin daukaten kontaktuek nola eragiten duten beraien garapen neuropsikologikoan. Maila teorikoan, bai, badira bi hipotesi planteatzen direnak. Alde batetik honek suposatzen duena da estresaren murrizte bat. Gure egunerokoan estimulo asko dauzkagu eta asko gure atentzioaren parte oso garrantzitsua eskatzen du honek. Egoera honen aurrean naturarekiko kontaktuan gauden momentuan exigentzia maila jaitsi egiten da, estimulo kopurua jaitsi egiten da, eta honek berak fisiologikoki ere aldaketa oso esanguratsuak sortzen. Ikusi izan dana da, baita ere, naturgunek baimentzen dutela pentsamendu positiboak gehitzea eta negatiboak blokeatzea. Eta honek olako atxeden neurokognitiboa deitzen den egoera batetara eramaten gaitu. Identitatearen eraikuntza oso lotuta eta erlazionatuta dago gure ongizate psikologikoan, eta ikusi danez lotura emozional hau handiagoa dela, naturarekiko kontaktu handiagoa dugunean, bere biziko garrantzia duenak. Mugikorrak ez dira jostailu bat. Ez dira denbora pasa bat, ez dira gauza oso potente bat, ez? Eta gainera, nik neuk guztia hotzengo nioke lasai asko. Mugikorra hotzite dut, baina guztia hotzengo nioke lasai asko zergatik. Bai nire mugikorra delako, baina nire agenda, iratzargailua, telebista, bideokontsola, linterna, eta askotan aspermenarekin jokatzen ez dakidanean irtenbiderik errazena, eta askotan baita ere, gehien maite ditudan pertsona hoiengandik gehien urruntzen dauen gailu baten ere bihurtu ohi da. Alegia, laburbilduta oso lotuta naukan gailu baten bihurtu da. Baina ez da soilik guztia. Da guztia, denbora guztian, eduki guztiak, esku guztietan jartzen dituelarik, guri buruz ia guztia dakielarik, eta jarriko ditu dena martxan bere teknika guztiak, bere helburu guztiak lortzeko. Bueno, ni mugikorra aukeraet, ze azkenin nire bizien da nire prozesu hontan, alde batetik bai izan dela oso tresna kaltegarrile, baina baita oso baliagarri ere. Ze bere garaien oso geski egon izenean nire buruik kaltea ondile egiten nion azkenin sare sozialetan konsumitzen nuen kontenidukin, baina denbori pasa bezala eta nire sanatzen juna izan bezala, azkenin tresna erabilgarri eta baliagarri bat ezela ikisiet izeten eretat, eta orduan horretik aukera mugikorra. Mundu teknologikoa neoliberalismoa aurrera egiteko fase horretan tresna bere bizikoa izan da, ez? Globalizazio horretan teknologiaren erabilpena sistemaren aldetik areagotu ditu, esan bezala, elkartruke ekonomiko horien errestasuna. Hori parte makroan, alor mikroan ere pertsonengan zuzenki eta pertsonen arteko erlazioetan teknologiaren sarrera kristolako horrek izan ditu ere eraginak, ez? Eta holako paradoja baten erdian egongo bagine bezala sentitzen gara gizakiak. Alde batetik askatasun sentsazio bat izan dugu, ez? Enolako aukera anitzak eskaintzen dizkiguten teknologia berri hauek, eta bestalde kontrol sutsu batenpean gaudelako sentsazio paralelo batean gaude. Orduan, kontraesan horretan bizi gara, nolabaiteko sentsazio paradogiko horretan. Sare sozialak konektatzea egiten gaituzte, baina deskonektatzen gaituzte benetako harreman sendo hoietatik. Orduan guk harremanetan bi pertsonan arteko kodigo bat ematen ari danean, denbora oro pantaila bat sartzen bali madugu, ezin du binkulo horrek guztiz eman. Binkulatuko dira? Bai. Sendo? Ez. Sendo ez. Askotan, sare sozialetako algoritmo motan azaltzen ziten kontenidua, zan, hori, nola argaldu, 5 egunetan. O, hau ite bali mazu, gerrille iztutuko zatzu. Horren geskineon, azaltzen ziten dan egiten nion kaso. Baina benetan, ni enitzen konstiente azaltzen ziten hori dara nire kontra juteko zala. Baina ja prozesu terapeutiko bat ezin nionin bai ikusi nola azkenien nire defentsako ibiltzen ikisiet.
eta nahi egi esana leku seguru hori sortziek, eta benetan ondo ite ziten kontenido hori ikustiek, eta komeniet ziten dana kentziek, nahi horrek seguridade handi eman dit. Gaztea bera ulertzeko, bere ingurua ezinbestekoa da begiratzea eta ulertua izatea. Nerabe ezin dugu norbanakoa bakarrik bezala ikusi, agente individual bezala, baizik eta kolektiboki ikusi behar dugu. Eta kolektiboki ikusten ikusi barra daukagu bere testu inguru osoa. Berari zerbait pasatzen balima zaio eta min emozionabala balima du, ezin dugu bere gain jarri baizik eta guazen begiratzea, bere inguruko mapa guzti horretan zer gertatzen ari da. Ze horrela, denontzako pista ikaragarria da, eta berarekin batea landu dezakegu guk helduak eta gazteak elkarrekin zerbait hobeago bat sortzeko.